Κομέτα. Oso goiz da, eguzkia azaldu da. Amaiak logelako leioa zabaldu du. Egun ona izango dugu. Eguzki honekin ez naiz hemen geldituko, dio Amaiak. Badakit, osabak opatu zidan kometa egaz ipini dezaket, dio Amaiak. Lagunei deituko diet. Amaia eta lagunek zelai batean kometa askatu dute. Poliki-poliki, zoka luzatuz, kometa hegan egiten hasten da. Haizeak kometa astindu egiten du, leunki, leunki. Kometa alde guztietatik dabil olgetan. Amaiak duen kometa oso ondo eta poz-pozik dabil. Angoian, haize boladez, kometa galdu egiten da. Agur, kometa, agur! Eta ipuina bukatu da.